Urriaren 29 da gaur. Buena, oso eguraldi politxe, ez dago bero handirik, baina oso atsegina. Eta gaur behar bada izango da azken saio honetako edo hildo honetako azkeneko bideoa, oso gitxi dauzelako. Apurrete heldu dabe denporaldi sasoi honen balantza egiteko momentua. Eta, hemen dau, behar bada, azkena izan aldana. Oso politxe. Behar bada besteren bat egongo da, baina askorik ez. Egiz esan, berandu hasi da, sasoi hau, paratziko sasoi hau. Eta nahiko ondo joan da, gero ikusiko dugu guztire zenbat bildu dugu zan, baina hor ikusten dane pinuak ondo adierazten dugu arazoa zein izan da. Euri asko bota zegoen, baina gerora haize gogorra egon da, hego-haize, eta horrek baldintzatu dugu eta agian horrek eten dau paratziko sasoie. Baina, nahiko guretzat bintzat, hemen lurra handiz ez dala kontan hartute, nahiko temporaldi politxe izan da. Esan dut bai azkena izango zala, baina hemen da beste bat. Eharra bai, Eta hemen hankagorria, ditopuza. Ona. Eta hau da, gaur hartu dugun azkenean. Bizen diez, politxe diez. Ikusten duzue, gaurkoak izan arre, nahiko heldute dauzela, beroagatik. Eta azken egunetako joera hori izan da. Eta guztire, urriaren 8an hasi gain zan, eta 29an amaitutzat emongo dugu, baina, ikusiko dugu gero, holako barriro ondo joten badeu, ikusiko dugu, baina hau da guztire, ezta? Urriak 8, eta 18,6 kilo. Nahiko relatiboa da berez, adibidez, berretziko zikuek izan dizenean, bitxu gitzeo egin jore, baina volumen handi joa. Baina, zuzen edolan neurtu behar da, eta hoixe da, gure baso txiki horretan lortu dugun. Ez da gotxatu, ez da? Venga, ondo izan.